Bermeoko udalak herriko hainbat elkarte eta dendarekin elkarlanean lore azoka berezia antolatu du ekainaren batean, zapatuan eta berezia izango da Goiko plazan mila lore inguru erabilita edertuko delako. Horrela, kioskoa, Bermeoko udaletxea eta hainbat etxe bizitza lorez beteko dira Goiko plazari bizia, kolorea eta irudi ederra emateko. Peña Barrueta Arte Elkartea, Aitz Nagusia Auzo Elkartea, Gazteluatxe Gozotegia, Tekimua, Kukuenea, Uaina Surf and Art, Katokale Trebetasun Jokoak, Bermeoko Loradendak, Beruala, Bergintza, Kultura Saia eta Turismo Bulegoaren arteko elkarlanaren fruitua da azoka hau. Lore azoka berezia amartatik iruetara izango da eta horren barne hainbat ekimen ospatuko dira. Besteak beste, lore erakusketa eta lore azokatxoa bertan herriko loradendek euren postuak jarriko dituzte. Gainera, aintzanen loradendak umeentzako tailerrak eskainiko ditu. Aurten, baia ez errepikatzeko horren beste, ze ja asko datoz ja ikasi dauena euren lanak intzauie, ba, badakiz izelan landatu. Bai, aurten egon nahi pentsaten beste buelta txikitzu bete mon, eta ekologia arluen sartun, ba, plastikozko boteiek, enbede bota eta, ba, uzelikela, ba, landatuteko, eta gero be bai, balizoten dauela, ba, zelan da, ure depositu esatir, autorriego esatirez, eitzeko landariek, eta ipinikuz tomatiek, kinpulek, porruek, letzugek, horre barazki guztizek eurei estatxioena guztaten, artitamen landuten dauenen, ba, bazkalduteko, eta lortu itzen dugu. Era berean, produktu bereziak eskainiko dituzten postu ezberdinak izango dira lore azoka honetan. Hildorretan, Gaztelugatxe, Gozotegiko eta Tekimua dendako gozoak, pastela, kafea, tea edota txokolatea besteak beste, dastatzeko eta erosteko aukera izango dute bertaratutakoek. Halaber, Uaina Surf and Art dendak eskuz egindako arropa eta moda jasangarria ikusi eta eskuratzeko aukera egongo da eta baita ere Kukuenearen jostailu bereziak. Horrez gain, ume zein nagusiek Katokale Trebetasun Jokoak eskainiko dituen pista jokoekin gozatzeko aukera izango dute lora soka berezionetan. Era berean, Rosamari Gabantxok, Peña Barrueta Elkarteko kideak adierazi duenez eskoletako umeek aldezarrari buruz egin dituzten marrazki onenen erakusketa ikusteko aukera izango da eta ordu bat aterdietan sari banaketa ekitaldia izango da. Lelangoko sariz esango lekide kurso bat irurile betekue berrotan, da gero beste sari asko dakoie. Dori, ordu bat aterdizetan izango da egin batien, da ditzen du horrekaz, marrazkizekaz, erakusketa bat imini Santa Mariako elizazpizen. Eta orduen hori manda batetik. Beste manda batetik da gauzie zerana, dendana. Dendak apoiaten dauie, da guk eurek bide batez, bebai. Orduan zeitzen du, alde zarran begirada bat emanez, guk imitzen du artelanak dendatan, eta gero jentiek itzen dauie, hau horrize betetu, non ikusi dauien marrazkize, non ikusi dauien, ze dendatan, ze kaletan, da, hau beteten dauenari gero dako sarize. Eure dendarizek emoten dauie, sari txiki bet, euren tarjetatxue, da, handik hau beteta dakarrinak itzen dauia tara, da, urteten txon dendara duez, dan hartzen dauie euren sarize. Dana da, bat aburbet emoteko alde zarrari huelta batzuk, eta hori da guk perten ditu dune, da gero imintartien, ba, marrazkizek eta horre gauzek, ba, eurek onartzie eta aukera bat hartzie. Bermeoko udalaren esanetan, lore azoka laugarren urte santolatzen da eta bere helburua da aldezarra kolorez eta biziz janztea, aldezarreko nortasuna eta edertasuna agerian jartzeko eta berarekin gozatzeko.